Fasismoa mugimendu soziopolitiko erradikal bat da. Korporazio handien helburu ekonomiko, sozial eta politikoen aldeko kontrola eta manipulazioa helburu dituena. Historikoki, korporazio inspirazioko erradikalizazio sozial eta politikorako tentazioak agertu dira. Jabe eta inbertitzaile handiek beren interesak arriskuan ikusten dituztenean. Hala ere, fasismoa ez da erradikala bakarrik zentzu politikoan. Bere ezaugarri nagusia erradikalismo soziala da. Kontrol sozialera bideratutako aldaketa soziokulturaleko estrategiak planteatuz. Fasismoaren 4 bertsio nagusiak bereiz ditzakegu. Darwinismo soziala, sis. Mendeko amaieran edatua eta mendearen hasieran Alemaniara eta beste herrialde batzuetara zabaltzen dena. Italiako fasismoa, mugimendu honi izena eman ziona, nazismo alemaniarra, ideologia eta praktika erradikalagoak dituena, fasismo postmokapitalista, 70eko hamarkadatik aurrera mendebaldean garatua, eta 80eko hamarkadatik aurrera indartsuagoa. Honek korporazioen interesen, globalizazioaren eta emakumeen emantzipazioaren mugimenduen manipulatzea bultzatzen du. Darwinismo soziala Britainiar inperioan garatu zen, neomaltusianismoan oinarrituta, eta zapalkuntzarako tresna izan zen langile klasearen aurka, baita kolonizatutako herrien aurka ere. Arrazakeriaren eta eugenesiaren arrazionalizazio zientifikoa ere garatu zuen. Italiako fasismoak eta Alemaniako nazismoak helburu politiko eta sozialetan kointzidentzia garrantzitsuak dituzte. Batez ere langileen mugimenduei eta Sobiet batasunari aurre egiteko, baina desberdintasunak ere badituzte gizartea eraldatzeko helburuetan. Italiako fasismoak abertzaletasunaren eta tradizioaren aldeko apustua egiten zuen, eta nazismo Alemaniak berriz, arrazaren garrantzia nabarmentzen zuen, fasismo postmokapitalista nazismo Alemaniarretik hurbilago dago. Giza eta gizarte eraldaketaren helburuak erradikaltasun handikoak izanik. Globalismoa, populazioaren kontrola, antinatalismoa eta transhumanismoa bezalako ideiak zorrarazten ditu. Honek, nazismoaren kasuan bezala, gizateriaren eraldaketa errotikoak planteatzen ditu, populazioa murrizteko eta giza existentzia aldatu nahi duelarik. Nazismo alemaniarra eta neonazismo postmokapitalista korporazioen nagusitasunaren eta kontrolaren estrategiak erabateko erradikaltasunera garatu dituzte. Antinatalismoaren bidez populazioa murrizten saiatuz eta giza komunitate guztien existentzian zalantza eginez. Horrela, individualismoa eta antikulturalismoa muturreko distopikoetaraino eramaten dituzte. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.